zera kontu krudel bat. Ta inoiz geratu daitekenaren itxaropen mailegua. Zer da bizitza hau? Egin bat da zuen irriak, erioz jasangarriak, bizion gizatea, gu baino gerrago dagoenik bada. Dena berdin dago hemen aldaketen herrian, bertako etxe tresnekin garbitu banderak, borroterako aukera guztiak eskura. Odol urdin eskoletako tintatzat, eta saidazu arren luzaziote ginen. Utxik dauden kutsak taika bilekitzen. Utxak dauden kutsak irekitzen. Utxik dauden kutsak. Gauza gordin daude hemen, sukaldarien
Pertsonekin ere jabetza, bezalako hitzekin aritzea. Jakin nahi nuke maitasuna zer den zuretzat, zer den zuretzat. Erdeinuari barre onenak ginen horretan. Ia lortu zenuten mundu guztia oitzen, arazoak ikusten, aukerak dauden tokian. Geroak zaituztela setiatuko, xake mate kultural batez, ez duzue hitz bat bera ulertuko, zarkiturik. Ta gaur betiko destaina kutsago torretan. Hortxe gongo da garaikur tristea, nostalgiak erasatean, geroak zaituztela setiatuko, xake mate kultural batez, ez duzue hitz bat bera ulertuko, zarkiturik. Goratu onenak ginela horretan. Antzeko gauzen atzetik denok gauan, sute historiko bat larrialdi ikera, etxera eramango gaituen norbait, galdera askorik egin gabean dela. Hartzazu nire poesia,
errealitateari ezkin egiten. Non bizi garen ez banekine